Ba, udalan konpromisoa beti izan da herri osasuntsu baten alde lanitea, baina oso argi dekogu herri osasuntsua lortzeko herritarrekin in behar dugula. Herrigintza aktibatu behar dugula eta herria herritarrekin iten dela. Horregaitik da proiektu hau importantea. Osasuna sarri lotzen dugu gaixotasun faltarekin. Baina osasuna bizitzak sor ditzakeen erronkei erantzuteko pertsonek duten gaitasuna da. Jaio, hazi, bizi, lan egin eta zartzen diren inguruaren araberakoa da osasuna. Horregatik, gaixotasuna sortzen duten faktoretan arreta jarri ordez, osasuna sortzen eta mantentzen duten faktoretan arreta jartzea funtsezkoa da. Eta horixe da, hain zuzen ere, komunitatearekin landu nahi duguna. Osasun aktiboak osasunarentzat onuragarriak diren herriko baliabideak dira. Izan litezke lekuak, pertsonak, talde eragileak, adibidez, parke bat, kirol elkarteak, liburutegia, herritarren parte hartze elkarteak. Osasun komunitarioarentzat onuragarriak diren aktibo hauek identifikatu nahi dira herritarren iritzi, behar eta ikuspegia kontutan hartuta. Lortuko duguna da herritar bakoitzak esatea ze behar eta ze erraniko txoko leku, espazio, ekintza, bai kulturalak, bai kiroletaskoak denak jaso eta mapeatu, herritar guztien eskura jartzeko. Hernani, herri osasuntsua dela esango zenuke? Zer iruditzen zaizu sortzen duela osasuna Hernanin? Uste al duzu parke batek zure osasunean lagundu dezakela? Eta zure auzolkarteak? Oso argi dakagu Hernani osasuntzu baten alde laniteko denok batera egin behar dugula. Udalgintza, herrigintza, Osakidetzarekin eta Hernaniko osasun zentroarekin elkarlanean arituko gara. Sortutako mapa Osakidetzarentzat oso erabilgarria da. Osasun aktiboak preskripzio moduan erabili eta horrela hainbat arazoei aurre egin diezaiokegu. Adibidez, isolamendua edo bakardadearen arazoari aurre egiteko irakurketa talde batera bultzatu edo tantsidade edo depresio sintomei aurre egiteko kirol talde batera gerturatu. Azken finean, ongizatea hobetu dezaketen ekintzak ezartzea proposatzen da, dauden baliabideak aprobetxatuz. Parte hartzea anitza nahi dugu. Perfil desberdinetako pertsonak, generoa, adina, jatorria, esperientzi bizipen desberdinak nahi ditugu. Horregatik, adin txikikoak ere parte hartuko dute, beraien ikuspegia nahi eta nahi eskoa da herri inklusibo bat eraikitzeko orduan. Zure laguntza behar dugu osasun aktibo hauek identifikatzeko. Osasuna ez da soilik osasun zentroan lortzen edota hobetzen. Hernani osasuntzu baten alde lan egiteko zure parte hartzea ezinbestekoa da. Osasuna denon artean eraiki dezakegu. Komunitate aktiboa komunitate osasuntsuagoa da.